Bideo honetan ikusiko dugu nola bilatu mezuak Gmailen. Batzuetan mezu pilo bat daukagu, jaso genuen bat edo bidali genuen bat, eta ez dugu gogoratzen zein egunetan edo noiz, eta bilatu behar dugu. Lehenengo pausoa da jakitea edo esartzea non bilatu nahi dugun. Sarrera untzian bilatzen badugu, bilatzeko beti leiho honetan idatzi behar dugu hitzaren bat, baina lehenengo pausoa izango da non bilatu nahi dugun. Sarrera untzian bilatzen badugu, bilatuko dugu korreo osoan, hori da, bidalitakoak, jasotakoak, eta bar. Bidalitakoak adibidez akatzen badugu eta hor bertan bilatu, berak esaten digu bilatzen ari garela bidalitakoen artean. Eta hori idatziko dugu bilatzeko hitzaren bat. Egingo dugu froga eta bilatuko dugu sarrera untzian. Hasten bagara idazten, berak emango digu aukera batzuk. Bilatu aldugu igorlearen arabera edo bilatu alditugu hitzen edo barruko hitzen, mezuaren barruko hitzen arabera. Ikaslea jartzen badut, ja agertzen zait ikasle 0 bat edo ikasle 0 mezuak. Sakatzen badut ikasle 0 baten mezuak, horiek agertuko dira. Agertzen dira ni jasotakoak eta ni bidalitakoak. Mezu hau nik bidali diot ikasle bati. Baita ere bilatu aldugu hitzaren arabera. Eta adibidez idazten badugu froga eta intro sakatu, hemen agertzen dira bi mezu hitz hori daukatenak barruan. Ikasle 0 batek bidalitako bi mezuetan agertzen zen froga hitza. Egingo dugu froga bidalitakoen artean. Bilatuko dugu bakarrik guk bidalitako mezuen artean. Eta horretarako bakarrik daude bi bidalitakoak, jarriko dut ikasle 0 bat, eta hemen ikusten dugu nola bakarrik bilatu dituen ikasle 0 batekin ditudan mezuak eta nik bidalitakoen artean noski, bakarrik dago bat. Horrela egin aldugu bilatzeko mezuak. Baina beste gauza bat gertatzen zaiguna batzuetan da mezu bat ezabatu eta gero berreskuratu behar. Suposatu, ezabatuko dut mezu pare bat, ezabatuko ditut eta paperontxira bidali, eta hori da kontutan hartu behar duguna, paperontxira bidali dugu. Eta paperontxi horretan, sakatzen badugu gehiago, eta jaizten bagara, aurkituko dugu zaborrontzia. Eta hor daude nik ezabatu ditudan bi mezuak. Hor mantenduko dira 30 egunetan, eta gero ja automatikoki betirako ezabatuko dira. Orduan, 30 egun horiek pasatu baino lehen, berreskuratu ahal ditut. Horretarako pikatuko dut, eta bi aukera daukat. Ezabatu betiko, hori da betirako ezabatu, edo eraman ona sakatzen badut, sarrera ontzira bidaliko ditut, eta berriro sarrera ontzian agertu dira bi mezu horiek. Ezabaturek zeuden bi mezu horiek. 30 egun pasata gero, ezabatuko dira zaborrontzitik. Baina oraindik badago aukera, oso garrantzitsua baldin bada mezua. Aukera bat egon alda, baina administratzaileak eginda. Administratzaileari komentatu, berreskuratu behar duzula, eta bera saiatu alda. Gehiago filtratu aldugu egiten dugun bilaketa. Horri honetan, ondoan daukadan horria, zabalik daukadan horrian, badaude operadore batzuk, bilaketa horiek gehiago filtratzeko. Hau utziko dizuet baitare materialaren barruan, eta hemen filtratu aldugu baldintza hauen arabera, eta orduan hitz batzuk edo komando batzuk erabiliz, askoz gehiago filtratu aldugu bilaketa.